gaur ez dugu paperik behar gaur esan beharrekoak esateko. Argi daukagu, zer garen, nora goazen, zer nahi dugun, eta argi daukagu, zer nahi duten beste batzuek gurekin egin, eta ez dute lortuko. Dudarik etzazuela izan. Guk, kanpaina guztia zehar gauza bera esan dugu. Egitasmo bat, proiektu bat eta bakarra daukagu. Alderdi bat eta bakarra daukagulako. Herri bat eta bakarretik sortzen garelako, eta aberri bat eta bakarra daukagulako. Ez beste batzuek bezala, hemen egon arren, beraien aberria Espainian dutelako. Eta guk zer esaten diogu gizarteari. Uste baldin baduzuen, gure udaletxetan, gure foru aldundietan, Eusko Jaurlaritzan, kudeaketa eta lana bikain egin dugula, eta zuk Euskadirako, Eusko Alderdi Jeltzalea nahi baldin baduzu, jakintzazu hori egiten duten pertsonak direla Madrilen ere ahotsa eramango dutenak. Beraz, uste baduzu Euskadirako ona dela Eusko Alderdi Jeltzalea, Madrilerako hobea. Batzuk badakigulako zer diren. Batzuk badakigulako beraientzat Espainiaren proiektua dela lehenbizikoa. Beste batzuk etorri berri zaizkigulako mundua gaur bertan beraiekin batera jaio izan balitz bezalaxe. Ta politikan ez lagunok, batzuk urte asko daramagutzagu herrigintzan eta ongi etorriak politikara, baina patxadas. Ze beste batzuk aspalditik gaude hortan. Eta azkeni beste batzuk, hoiek ere aspalditik gure artean zeudenak, baina nola beste gerra batzutan zenbiltzan, 30 urte hauetan, orain nahi dute atzera ez begiratzea ezertarako, eta dena gaurtik aurrera hastea. Lagunok, gauzak egin behar dira behar diren bezalaxe, eta atzekalde ere irakurri egin behar da. Egingo dugu bidea, baina jakinda, orain arte esan diguzuen guztia, ez dugu ahaztuko. Ez dugu ahaztuko. Bueno, para finalizar, solamente